berezkoek, ikizte hor, zen egin nintzen zen, ari eroztu izu. Ni txatarren ez musiku zela, txambolin ez pasan komposatea, segule ikulez nuen ertea. Baina, oidu bat izate behar, oidu espaldi mak espazu kartzen. Gure txambolin ez date ziren. Beldarri horiek putxeroa, bat-emate desabirantzen zuen. Kixi, erakutzi, ara eta Luismari mazizio horrek. Bestela, jaixo, gure itxinko goia da kitiarria, ameka zenide gerata, amarre jotze kitiarria, baina aite jotze zulako, da aite gera utzi zulako. Hori ala ez da, jaixo, hoizte zinizte. Ni musiko asko gustatzat, Fausto Patetti, saxofonistia, da, ikiarze. Musikuen, gozuen, elegantia, ustondigura, hori gustatzat, bixina. Baina batek eindik jenanei beti, izen da La Sonambula. Izen zo bedini. Bizek izen egin. Bada, zeure izakeria, azte musike ondo hartzen zula. Da baina, importantiena niretzat da, biri jartzia. Biri jartzez pasako, izorrari ez da musikoik, baina importantiena niretzat da, bat jaio, bai, baina gehiena importanti ematen jodena da biriei. Birie nola egin, laun hona bilatu bire hortan, maisu honak, ikasle honak, irakasle honak, eta danak bire hori jartzea. Lehenko musikak gelditu diazien. Oin ertatzen den musikak ikusi nola aldatzen gen. Gaur egin dezuena, urrungo urti naztu iten da. Da, oain nola prestatzen aizenak garabian dut. Musika eskola egia da, sekuleko movimentu bat zegoela, ume artean, eta ez dakit ematetik behin Donostira joaten ziren, Zamineta eta abar, eta orduan sortu zen hemen Euskal Herrian halago movimentu bat, danak eta logikoa da bezala, maile baten herrian bertan ikasketak egiteko musikarenak ere. Eta bueno, hori nik ez nuke esango desafio bat izin zani, baizik eta zerbizio bat herrian sortu behar zena. Eta pentsa, hau gaztean tarrana zen, bere garaian, pribatu bezan, eta hau musika eskola bihurtu aurretik gestio urbanistiko bat egin behar zen, hau etxe hau eta ingurune polito honekin jardin bezala gelditzeko eta bar, hori urbanistikoki udaletxeak hartu zuen, baina hori urtetako gestioa izan zen. Gu hartu gendun bidea izan zen autogestioarena, umeen gurasoek beak gestionatu zezatela, eta beste instituzioak Eusko Jaurlaritzak eta ematen zuten laguntza bezala udaletxeak ere diru laguntza eman. Klasikoa entzuten dut, baina eta Benito gustatzen zain. Nire ustez, biak elkarrekin doaz. Eta, gutxi gora bera, egunetik 80 interpretazioa da, eta beste 20 Mozart gustatzen zait. Mozart gustatzen zait. Musikari da, niretzako, bere lana oso garrantzitsua da. Bere errekin. Azkenin musiki CD baten bitxertez baldima, dantzaxe musiki zigur, eta aldrezka musiku baldima osko, normalin musikuek dantzaxe zigur ezaten. Oikeko, euskal dantzi baldima, zer. Beste dantza klase batzuk proba izan ditxina, baina guztu gona euskal dantzatan ikustinean eure buruen. Eta erakusteko berriz, txiki-txikitatik ibili zen izelako fandango eta binain. Guztu gona akustitutena eta gexena disfrutatzetena. Neri instrumentuek asko egiten zinan, piano ikiarri gustatzen zitenan, da gero korundare asko gustatzen zitenan, kantatzie, pipixekin, da berango eskursixuk, eta roi hori dana pilu gustatzen zitenan, beti gustatzen zitenan hori. Eta orduen klasikue gustatzen zitenan nina,
ez nitxion oso aldia, egiz esan behar. Ni nire Pink Floyd eta holako lehenoko kontuk eta hola. Bai, baina ez dala gaur eguneko, aitzezen taldi eta hola. Klasiko hartuko niki, Rachmaninoffen bigarren konzertua, piano eta orkestra. Una serie de matices, unos indicadores que da el compositor es para que tú sepas hacer eso de esa manera, ¿no? Dar tristeza o expresar esa tristeza, ese sentimiento que hori da ikasten dena, hemen, beste gauzak, baina hori ez bakarrik notan letzeko eta melodia hau. Ez que momentu bakoitzeko musika bat dago, ez? Nik ez dut entzuten kotxin, musika berdine etxin eta beste lekutan, ez? Asko gustatzen zait rocka, estopa edo hueko edo beste grupo horiek, bai, baina baita Tchaikovsky eta beste zoze musika, ez? Netzako musika hain haundile da, ez? Aztira da. Dago kantu bat, Tchaikovskyna da, del ballet del Cascanueces. Es un tema, bai, parte bat da, Pax de Deux, izena du, eta hori, esatea euskeraz, los pelos de punta. Zozerrekin kontura baldima naiz da, egunerokotasunean, o bintzet, konturatzen zehala ez dakizula nondik etorriko egin gauze. Musika mundue oso zabala da. Eta adibidez ni piano jotzet, baina pianoa ez da musiki izan nahi. Musikin barrun, piano akompainante beze, pianista akompainante nagoen bezala, igual musikoterapiako arlo bat badao kriston interesantie, ikutzen nahi nahizena, eo dago baite, talde baten jotzie, bai klasiko edo beste musika tipo bat. Orduan, ezati irakaskuntzan ikusten naiz, gaur gaur hortan dagoelako. Bai, ze rekorrido oso luzia izen da, hone arte, da ikusten du indikenen bide luziek eta asko daudela, orduan.